Egun on guztioi, hasiera emango diogu hirigintza batzordeari. Buenos días a todas y a todos. Damos comienzo a la Comisión de Urbanismos. Primer punto, ruegos. Comenzamos con respuestas a ruegos. Izagirre jauna, gorria jartzen denean, erantzun, bai? Bai, egun on guztioi, euskaraz hartuko dut hitza, bi erregu nituen. Sagardoi jaunaren erreguari erantzunez, ez da entzuten? Bai? Itxoin momentu bat, Izagirre jauna, hitz egin? Bai? Esaten nuen, Elortzi baian, eroritako bi zuhaitz handi horiek, ostiral honetan. Bai, momentu bat, arazo teknikoak daude. Creo que el sonido no llega a las traductoras. Bai, itxen pixka bat. Por favor, os podéis poner, ¿tenéis alguno el pingani? Bueno, ya lo cojo yo. A ver. No, es para por comprobar que están probando. Bueno, estoy aquí, entonces estoy desde aquí media hora, pero bueno. No, a ver si se arregla, si no lo diré en castellano. Ah, también.
esaten nuen bi erregun dituela, lehenko astetik erantzuteko. Sagardoi jaunaren erreguari erantzunez, Elortz ibaian eroritako bi zuhaitz handi horiek ostiral honetan erretiratuko ditugu. Hiri kontserbazioak beregan hartu ditu ibai ertzeko lan guzti hauek, hiritarren segurtasun alorrarekin koordinaturik. Oraingo gobernu taldeak gogorarazi nahi du aurtengo ekainean aurrekontua handitzeko izapideak egin ditugula. Berdegunen zerbitzuari partida espezifiko zehatz bat emateko ibaien herriberak kudeatzeko eta mantentzeko. Neurri hori beharrezkoa izan zen, UPNek onartutako berdeguneak mantentzeko aurreko kontratuak ez zituelako jasotzen, eta horrek utxumne nabarmena sortzen zuen udal kudeaketan. Ordura arte, garbiketak puntualki eta ez ohiko moduan egiten ziren, plangintza egonkorrik eta jarraitasuna bermatuko zuen diru hornidurarik gabe. Aldaketa berriarekin, egungo gobernu taldeak gabezia hori zuzendu du eta ibai ertzak garbitzeko eta mantentzeko jardueren aldizkako programazioa ezarri du. Helburua da, ibai ertzen ingurumen eta paisaia egoera hobetzea, bai eta hondakinak eta landare hondarrak pilatzearen ondoriozko arriskuak prebenitzea ere. Ostiral honetan, Etxabakoitzen egingo duguna eta Arga ibaian, Alemanes auzoan parean jarraituko duguna, bezalako eskuhartzeak plangintza berri honen barruan kokatzen dira. Jarduketa horietan, hiri hondakinak garbitzen eta metaketak kentzen ari dira. Zuhaitzak mintegira eramango dira eta bertan birrindu eta konpostatzeko erabiliko dira. Halaber, Sadar inguruan, animaliak hartatzeko zentroen ondoan, joan den astean euri uren gainezkabideen inguruan metatu eta ibilguak garbitu ziren. Lan guzti horiek guztiak Ebroko Konfederazio Hidrografikoaren baimenarekin eta herritarren segurtasunarekin arloarekin koordinatuta egiten dira. Azken batean eta amaitzeko, UPNren improvisaziotik EH Bilduren plangintzara igaro gara. Baliabideak, koordinazioa eta prebentzio ikuspegia emanez gure ibai ingurunearen segurtasunerako eta babeserako funtsezko zerbitzu bati. Eskerrik asko. Eta baneukan beste erregu bat, Silgado jaunaren beste erregu bat, Foruen plazako bandera erraldoiari buruz. Bandera, azken aldiz, urriaren 31an aldatu zen. Protokolotik urriaren 28an esan zitzaigun aldatu behartzela. 3 hilabetero aldatzen da bandera, eta konponketak lanbide sozialaren eskutik egiten dira. Aurten, guztira, 9 aldiz jaitsi eta igo da. 4 aldiz konponketak edo aldaketa egiteko, eta 5 aldiz haize bortitzen abisuengatik. Dagoeneko, Navarra Sumak mastila eta bandera jarri zuenetik, udalak 300.000 euro baino gehiago gastatu behar izan ditu burutapen honengatik. Eskerrik asko, Izagirre jauna. Bai. Ahora nuevos ruegos. Sí, tiene la palabra el señor Salvador. Cuando se ponga en rojo puede hablar. Sí, gracias, señora presidenta. Es una petición en relación a la zona intermedia de la Plaza de la Libertad, la zona más cercana del estanque al edificio. Ya hablamos hace un tiempo, pero la zona se ha vuelto a hundir. Como saben, en esa zona intermedia hay unas rampas de acceso a la tercera zona, digamos, pero en una de ellas se ha vuelto a hundir y, por tanto, cuando llueve se crea otro pequeño estanque que hace que esa zona sea intransitable. Por tanto, quien tiene silla de ruedas se le hace difícil. Esa es la zona más cercana donde está el Barrex, esa zona de ahí. Entonces, bueno, se hizo una actuación que pudiera parecer que se había arreglado, pero ha vuelto a hundirse otra vez. Y realmente cuando llueve se crean, en fin, un estanque de bastantes centímetros y, por tanto, inhabilita la posibilidad de que eso sirva como acceso. Es por si lo pueden mirar y corregir en su caso. Gracias. Eskerrik asko, Salvador jauna. Tiene la palabra la señora Curiel. Vale. Yo es un ruego también para el señor Izaguirre. Además nos ha llegado un poco de varios vecinos de Pamplona. En la Plaza Merindades, el paso de cebra que está donde el BBVA
Es verdad que tiene como cada vez más afluencia pues, entre bicis, patinetes y las personas que van andando. Entonces, a ver si se podría estudiar la posibilidad de poder ampliar un poco lo que es el paso de cebra, pues alargarlo un poco más para que haya un poco más espacio para poder pasar. Si se puede estudiar y si se puede hacer. Gracias. Eskerrik asko, Gurila Andrea. Tiene la palabra el señor Izaguirre. Bai, euskaraz hartuko ditza. Behar bezala edo egokiago erantzungo dut hurrengo astean, baina bai gogoratu nahi dugu, gobernu talde honek martxan jarri zuela grupo técnico de movilidad, bai? Mugikortasun talde teknikoa, non horrelako gauza guztiak edo ekintza hauek aztertzen diren eta ikusten diren. Zergatik? Zeharkako lanak direlako. Segurazki, zebrabide hauek edo paso hauek hiritarren segurtasunetik lantzen dira, hau da, udaltzainarekin, bai? Baina talde honetan, parte hartzen dugunez, mugikortasun taldea, hiritarren segurtasun taldea, mankomunitatea eta bar, nolabait seguro planteatzen zaiguna aztertu daitekela eta erantzun bat emango dizuet hurrengo astean. Mila esker, Izaguirre jauna. Si no hay más ruegos, pasamos a preguntas. Badago erantzunen bat. Bai, la palabra del señor Izaguirre. Sí, el señor Silgado, la semana pasada alegremente, al más puro estilo Lavairu, diría yo, es decir, sin datos reales, expuso lo siguiente. Se ha hecho recientemente durante esta semana trabajos de asfaltado en la calle de Concepción Benítez y el problema que nos trasladan los vecinos es que no ha habido ni avisos previos a la subida, ni había policía ni trabajadores del contratista que estaba llevando las obras señalando ni avisando de los cortes, originando grandes atascos y confusión en el tráfico. Esto que expuso el señor Silgado es totalmente falso. Eta euskeraz jarrituko dut, euskeraz hartuko ditza. Bere galderan, Silgadok azaldu zuen guztia, trafikoaren kaosari eta bizilagunei buruzko informazioari ezari dagokionez, honako hau esan behar dut. Lanek 3 egun irango zutela aurrikusi genuen, eta azkenean 2 amaitu ziren. Prentsaohar bat egin zen, telefonoz jakinarazi zitzaien kaltetutako bizilagunei eta zentro publikoei astebete baino gehiago lehenago eta informazio kartelak jarri ziren handik gertu, 3 egun lehenago. Concepción Benitezen azken zatia bakarrik zegoen moztuta. Igorako norantzkoan eta irtera erraza zuen Teodoro Ochoa de aldatik, Ramiro de Goñirantz. Concepción Benitez kalean obretarako seinaleak zeuden. Eta gainera, indartu egin ziren lan eguneko lehen orduan. Teknikariek uste baitzuten ez zela nahikoa. Konoak igoera erreien murrizketan hobetzeko eta Iruñerako norabidea Ramiro de Goñin seinalatzeko. Gainera, une jakin batzuetan, udal brigadaren bat egon zen autoan ilara inguru horretarako iristen ote zen zaintzeko eta horren ondorioz jarduteko. Ezin da esan auto ilarak egon zirenik. Obra zerbitzuan, Concepción Benitezen eman ziren abisuak, protokolizatuta ditu jada. Hauek dira, 1. Astebete lehenago, eragindako garaje, negozio eta inguruko zentro publikoei telefonoz jakinarazi zaie. 2. 3 egun lehenago kartelak jartzen dira inguru atari eta fatxadetan. Eta 3. 58 orduko aurrerapenarekin kartelak jarri dituzten esiak jartzea aparkatzeko debekua dagoela jakinarazteko. Komunikazio zerbitzuak prentsa oharrak egiten ditu. Obren seinalizazioa berrikusi da aldez aurretik, ahalik eta osoena izan dadin. Obraren iraupena ere kontuan hartuta. Adibidez, ez zen 2 eguneko iraupena zuen obra baterako kartel handirik prestatu, ez da aurreabisu handirik ere aurreko bidegurutzeetan. Baina hala ere, obra egitean antzen bat emada, zuzentzeko bitartekoak badaude. Horrelako obretan, denboraren 180an udan zaintza bat dago gainera. Mila esker, Izaguirre jauna. Preguntas para esta comisión. Y
si no hay, terminamos con la sesión pública.